Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan Garazi Petrirena elkarrizketatuko dugu eta berak musika inguruan duen esperientziari buruz kontatuko digu. Baina lehenbizi, efemerideak. Gaurko egun batean, baina 1959an, Landetan sute erraldoia piztu zen. Saukatzeko Lemurat auzoko zerrategi batean hasi zen sua. Zigorrekin batek eraginda ikerketaren arabera. Sutea berehala zabaldu zen baso barrena, haizeak lagunduta, eta 52.000 hektaria kiskali zituen Bigarren Mundu Gerraren ostean basoen egoera oso kaskarra zen, eta sue-bakiak landaretzak janak zituen. 82 hildako eragin zituen, eta Frantziako estatuko suterik hilgarriena izan zen. Urte batzuk geroago, 1957an, Francoren Azor itsasontziak 5 lagun hil zituen Donostian. Santa Clara irlatik itzultzen ari zen motordun txalupa baten aurka talka egin zuen Francoren ontziak. Bertan zihoazen 28 lagunetatik 5 galdu zuten bizia. Haietariko bat 9 urteko Jose Ramon Rubial. Propaganda frankista ahalegindu zen gertaera ezkutatzen. Argazkian, erregimenako autoritateak, tartean Luis Carrero Blanco traje jantzita, Azorontzira bidean lantxa batean. 1960ko abuztuaren 19an, Belka eta Strelka zakur sovietarrak lurraren inguruan orbitan ibili ostean bizirik itzuli ziren lehen izaki bilakatu ziren. Espazioko norgehiagokan murgilduta zeuden Estatu Batuar zein Sovietar Batasunak animaliekin egin zituzten probak, gizakiak bidali aurretik. Belka eta Strelka kasuan, Bostok ontzian bidaiatuta, ontziaren beraren funtzionamendua aztertu eta izaki biziduen erreakzioak ikertzea zen xedea. Era berean, zorabio espazialen lehen kasu erregistratua jaio zen, zakurretako batek botaka egin baitzuen. Azkenik, 1983an, Juan Calvo Azabal hil zuten ertzainaren Arkautiko komisarian. Gorpuak dozenaka kolpe, arradura, ubeldura eta zauri zituen. Bizi berritzen saiatu ziren medikuek maskarak jantzi behar izan zituzten Calvok botatzen zuen gasaren ondorioengatik. 1985an, 8 ertzain kondenatu zituzten 6 urtebeteko espetxe zigorrera, bat 10 eguneko arrestora eta ertzain burua 6 urtera. 1986an, Espainiako epaitegi gorenak urte bera murriztu zuen nagusiaren zigorra. Inork ez zuen espetxea zabaldu edo lanpostua galdu. Ez zen egon aitortzarik edo dimisiorik. Eta orain, ikus dezagun aste honetako agenda. Eta orain ikus ditzagun egunkarien azalak.
Egunon eta ongi etorri gurera, Garazi. Kaixo, mi esker egunon gonbiteagatik. Lehenbiziko eta behin eskatu behar dizut zure burua aurkeztean, hor dugu Garazi Petrirena. Bai. Bueno, ni Garazi Petrirena naiz, eta orain 30 urte bete berri ditut, eta Burlatatik nator. Burlatan bizi izan naiz, eta ezin naiz, baina oraintxe bertan Gratzetik, Austriatik nator. Gratzetik zatozela erran duzu, nola izan zen Burlatatik Gratzera ikasketak egitera joatea? Non hasten da bidaia hori? Hori ni musikaria naiz eta baita ere bidaiatzea gustoko dut, eta batxilergoa edo tarte horretan sortu zitzaidan olako gogo bat alemana ikasteko, alemaniera joateko, eta hasi nintzen, non ikus ditzazkedan unibertsitateak edola. Eta esanen, Austrian ere alemana ikasten dute, egon nintzen behiratzen, eta esanen, Gratzeko irakaslegoa gustoko dut, eta esanen, Austriara noa. Eta noiz pentsatu zenuen musikaria izango zinela, edo izan nahi zenuela? Hori oso txikitako gauza bat da, nire aita txistua ikasi zuen, ama da pixkat melomana edo, profesionala, baina azkenean beti izan naiz musikan murgildua, eta beti azkenean horren ondorioz musikaria izatera iritsi naiz. Baita ere, lehen izan nahi nuen fisikari, albaitaritza edo, baina azkenean esan nuen ez, musika nahiago dut, sentitzen naiz beste mundu batean bezala, askoz lasaiagoan ni partetik batxilergoak adibidez, nahi nuen osasun zientziak arloan, eta ikusten hain lehiakorra dena, esan nuela ez, eta bero jaten nintzen kontserbatu eta esan nuen, hau, askoz lasaiagoa da, askoz solteago sentitzen naiz, aske nire musika egiteko, konposatzeko edo, eta azkenean bide hori hartu nuen. Burlatako neska bat Gratzera tronboia ikastera. Ze pentsatu zuten zure etxean hau errantzen nienean? Nire gurasoek aurrera esan zidaten, azkenean beste bide bat egiteko, leihoak irekitzeko nolabait, eta esan behar dut, baita ere nik goi mailako ikasketak hemen Iruñan egin ditu dela, eta esan behar dut 20 urtetan jaza egin den tarte horretan izan naizela tronboiazeko ikasketak garatu dituen lehen emakumea. Begira, hori ere baduzu. Horregatik joan nintzen sentsazio horrekin mundua jatera joan naiz. Eta zergatik aukeratu zenuen tronboia? Hori oso historia graziosoa da, ni hasi nintzen klarinetarekin. 4 urtekin apuntatu zidatenean musika eskolara, esan nion nire amari, eta erosiko didazu klarinete bat? Aita bezala, aitak ere jotzen du klarinetean fanfarrean, amak ere ikasi zuen klarinetea. Baina gero, 6-7 urte daukazunean hartzen duzu instrumentua, eta aurreko kurtsoan egiten da nola ronda de instrumentos, eta goan dut tronboia etorri zenean, jarri nintzen hor, irakaslearekin, esan zen, hartu airea, eta putze egin, eta atera zen soinua, eta esan zidan, ze soinu hain naturala, postura eta dena, eta esan nik tronboia jo nahi dut. Pixka bat naturalki, ez? Iritsi zen tronboia zure bizitzara. Eta esan nion amari, eta esan zidan, ez, tronboia ez, oso zaratatxua da. Baina azken, eta klarinetarekin hasi nintzen, baina gero esan nengoen denboa guztien esaten, orain tronboia jore izan banu, igual egongo nintzaketek ez dakit, eta azkenean hainbeste turra eman eta gero, lortu nuen. Eta tronboia jotzen hasi zinenean, amak erraten zizun zaratatxua zela, noiz hasi ziren tronboiaren soinura ohitzen etxekoak? Nik uste dut ikusi zutenean tronboia ez dela bakarrik zarata ateratzea, ez dakit. Pixkat melodia gehiago jotzea edo lako hainbat posibilitate daukala
jakin zutenean. Eta musika ikasketak Austrian egiteak zer eman dizu zuri? Ba, niri gehien eramaten dudana musika gratzean ikastetik, bada ingurua dela internazionala, ba, azkenean nola xurgatzen dituzun nire lagunen eta kideen oinarriak edo ezagutzak. Bai, edo hori, azkenean Esloveniako folklorea edo Esloveniako nola diren, Balkanetakoak edo hori da igual gehien hartzen dudana bai. Eta ze aurkitu duzu Gratzeko musika ingurunean? Euskal Herrian aurkituko ez zenuena? Ikusten dut nola Gratzen badaukan behintzat jazean ikaslek badutela kriston pisu handia, eta horregatik da nahiko bizia. Gero, azkenan zaitasuna dago, behin ikasle zarenean zaitasuna dago hemen bezala, baina nahitzen da kriston ikasle usain eta mugimendua badago. Mugimendua ikasleengandik, ikasleak nahi dutelako, eta gauza asko lortzen ari dira, horri esker. Gratz, Europako jazz hiri garrantzitsuenetako bat da, nolakoa da hango giro musikala egunerokoan? Bai, hori, Gratz, bada Europako jazz akademia lehenengotarikoa, pioneroa edo. Eta hori, musika orokorrean, baita ere klasikoan, mugitzen da, eta esan dudana ikaslek pisu handia daukate, eta bago kriston aukera pila bat ikaslentzako. Azkenan ongi baldin bazara eta ona baldin bazara beti izango duzu aukerak edo non jotzeko. Ez bakarrik Gratzen, Bienan ere, ni adibidez, jo dut Bienan, egon naiz Eslovenian, Ljubljanan, Hungarian, Txekian, eta, Orduan, Gratzen jazza arnasteaz gain mugitzeko aukerak ere badaude. Hori da. Ikasketetan jazzaren munduan sakondu duzuzuk, zer da jazzak gehien erakartzen zaituena? Ni gehien erakartzen dagoena da batez ere olako askatasuna daukazula konposatzeko, jotzeko edo sortzeko, batez ere sortzeko. Improvisazioak egoten dira, ez? Bai, baina ez hori bakarri, baizik eta azkenean esaten duzu, konposatuko eta besti bat. Eta azkenean da, bihotzetik ateatzen zaizun zeo zer ez da, en plan, konposatu behar dut zertan oinarritua ez da, en plan, jolin, igual, manago improvisatzen edo ikasten edo, praktikatzen, eta esatu dut, melodia gustoko dut, edo hau jo dudan zeo zer, gustoko dut, garatuko dut, eta azkenan da, sortzen joaten den gauza bat, eta askatasun osoz, ez zara ez zertan itxatxi beharrik. Jazz-hitza entzuten dugunean, batzuek pentsatzen dute musika konplikatua dela, eta nik ez dut ulertzen, eta holako gauzak, nola azalduko zenioke jazza zer den, ezagutzen ez duen norbaiti? Hori arrazoia da, azkenean jendeak esan du, ez dut ulertzen, harmoniak ezaki zer. Hortan arrazoinik, askotan ere ez dut ulertzen harmonia hauek. Bai, azkenean ikasita eta ikasita geratzen zaizu, baina azkenean egin behar dena da batez ere zure belarriak hori nezaitat eratzen euskaraz. Igual gozatzen utzi, ez? Bai, gozatzen utzi, nola da ingelesez trust your ears. Bai, ez zure belarriai sinetxi edo... Hori da, zure belarriai sinetxi eta, bihotzari pixkatokera eman. Eta, saiatu badimakaizun melodia, saiatu melodiaren ingurutik, solako aldaketa txiki batzuk egiten, eta azkenan joango da ateratzen. Eta hori, askatasun osoz, inork ez du aurre iritzirik emango. Igual, ulertu beharrean, sentitu beharreko zerbait, ez? Hori da. Jazzean, improvisazioa funtsezkoa da. Eszenatokian ez da pixka bat arriskutsua, improvisatu behar duzunean edo badaude baituzu zuen metodoak improvisatzeko?
baitu metodak, esan dudana, agian melodiaren ingurutik zehoz egin, eta, bueno, azkenean, baldin baukazu zer prestatuta, geroz eta hobeatako da, ni askotan urduritzen naizela, baina azkenean hori azkenean delako en plan, ea nola egingo, ze pentsatzen dut, aurre pentsatzen dut, en plan, nola egingo dut, zaki zer, hau ezait oso ongi atera azken aldi honetan, eta azkenean, nago pixkat, baina azkenean, zakit, noa estenatokia esango bega, nator mundua jatera. Eta non improvisatzen da errazago, etxean edo estenatokian? Etxean azkenean, nola musika gelditu dezakezun, azkenean esatezu, igual hemen alduz sartu olako frase bat, edo ginezaketola, eta gero azkenean estenatokian da, en plan, dena aurrera joan behar da, orduan, azkenean, egun, batzutan bai ongi ateratzen naizela, eta batzutan esaten nuke hau egin, baina, azkenean, orokorrean gozatzea da gauza eta, gozatzea lortzen baldin baduzu publikoak ere ala egingo du. Hori da. Hori jendeak ez du esango, ez duzu hau egin, edo hau jo duzu, jendea gogatuko dena izango da, nola zaren zu estenatokian, zure jarrera, eta hori azkenean nola bandaren, taldea edo bandaren arteko harremana ere nabartzen da eta helarazten da. Orduan hori da izango da, sentsazio hori izango du ere ikusleak. Bai, estenatokian zaudetenean ez da musika bakarrik baizik eta zuen arteko energia hori ere helarazten dela, ez? Hori da. Improvisatzen ari zarenean, ze gertatzen da zure buruan? Bazakit, batzutan hori, uzten dut bihotzidan edo belarriek esaten diatena egiten, batzutan bai sentitzen naiz blokeatzen naizela, azkenan hori zuzenekoan saiatu behar naiz blokeo hori, benetan blokeo bat ez dela hori, erakusten. Aurrera joan, blokeatzen behar naiz, igual isilune bat horla, baina ezin daiteke agian isilune bat improvisazioari dagokionez, eta ez blokeoari, azkenan, ezakit, mikrosegundo batzuetan aldatu behar duzu jarrera guztiz. Agian, improvisatzen ari zarenean ere, gehiegi pentsatzea ez da komeni? Hori da. Ni ikasi dudana, urte hauetan izan da, gehiagiz pentsatzea. Eta, ditugu akorde batzuk agian zaioak direnak, esaten duzu, ez dut akorde guztien gainetik joko, baina izango dut agian helmuga, esaldi bakoitzeko helmuga bat, eta esango dut, akorde honetan joko dut nota hau, edo hau, izatea olako estruktura, baina ez gehiegi pentsatzea. Musika ikasketek disiplina handia eskatzen dute. Zenbat ordu eman ditzake musikari batek egun batean instrumentuarekin? Hori, segunta pertsonak, ni egon da momentuak bakarrik igual egiten nuela 3 ordu egunean ikasi, eta egon da ere 5-6 ordu, baina 6 ordu baino gehiago ez. Azkenan, nolako pixkat izatea, pixkat egitura bat ikasteko, esaten dut ni beti goizeko sesioa eta arratsaldekoa. Azkenean, gure nolabait, gure gimnasioa da ere, eta behar dugu egunero pixkatxo bat egin. Baita ere, ez dudana gomendatzen ni da, egunen baten ezin baldin baduzain beste praktikatu, hurrengo egunean ez sartzea ez da ordu bikoitzak. Da, gimnasioa bezala. Eta noizbait pasatu zaizu, horren bertze ordu jotzen gustora egoteagatik edo aurreko egunean jo ez duzulako, eta norbaitek erratea, igual nahikoa, ez? Bai, noizbait gertatu zait, batez ere ikaslea zarenean, azkenan daukazu olako presio bat, nahi duzula dena eman, eta ezin da. Eta azkenan ulertu nuen, esan nuen jolin, egingo dut aldu dana, nire atsedenaldiekin, eta atsedenaldian ez dut bakar esaten tromboia ustea eta
bada, igual musikarekin lotura ez daukan zer bat egitea ere, da pixkat ere nola zakit. Aireatzeko Hori edo, da, ez? beste hori da. Ikasketetan estilo eta musika mota haunitz ezagutzeko aukera izan duzu, zein izan da gehien harritu zaituen musika estiloa, edo ikasketa prozesuan aurkitu duzu nola altxorren bat? Ni asko gustatzen zait funk estiloa, eta, bueno, niretzat da dantzatzeko eta ongi pasatzeko berena, baita ze tromboiarekin. Baina ni aurkitu dana, batez ere, ni txikitatik folklore munduan sartutan nabilela, bada olako errimin bat sortu zait ikasketetekin, eta esan jolin, nahi dut zeozer egin folklorearekin eta erakutsi eta egita olako fusio bat. Zure ibilbedean, jazzaz gain, bertze estilo batzuk ere landu dituzu, zematen dio musikari bati estilo desberdinetatik hartzeak? Nola berriz? Ez, musikari batei zer ematen dion estilo desberdinetan murgiltzeak? Jo, ezakit, nola esan, egia esan. Azkenean denak beharrezkoa dira, ezta? Hori da, denak beharrezkoa, edo, bueno, hoi jendea badogela gauza bat okerrago ematen zaiona, baina, bueno, azkenean horrea baldin bazoaz, eta hori, azkenean lehen esan dudan bezala, harremana, taldearekiko sortzen den hori, azkenean ere batzutan azaltzen dira ideia diferenteak, esan duzu, ze guai. Eta espero etzen dituzten gauzak, ez? Hori da, Musika estilo desberdinetatik. Hori da, adibidez ni nola naizen euskal folklorekin oso sartua, azkenean esan nuen nola esplikatuko diet gratzeko jendeari, ez baldin bada euskalduna, nola izango den hau, azkenean gutxi gora bera, horri buruzoa, hola, bueno, eta azkenean sortzen dira oso gauza magikoak. Tromboiak badu soinu oso berezia, indartsua izan daiteke, baina baita oso leuna eta dirazkorra ere. Nola erabiltzen duzu instrumentuaren izaera hori, zure musika egiteko? Ni batez ere nahi dudana da tromboia ez izatea bakarrik baxua jotzen duen gauza bat. Melodia, ni azkenean beti esaten dut, ni behintzat esango nuke saxo altua baino leunako jotzen dudala. Ni ezin dudalako hain altu jo ezakit. Ian klarinetearekin zer ikusi baldaukan, baina saiatu nahi dut tromboiari garrantzia ematen, pixkat protagonismo gehiago ematen, eta azkenean jendeak harritzen zaio, ze esan tromboiarekin askoz gauza gehiago. Nola funtzionatzen du tromboiak? Tromboia metalezko instrumentu bat da metal konikoa, azkenean da, kono bat, kampana, hola, eta azkenean egiten du kono luze bat, dena zuzen jarriko bagenu, 3 metrora edo uste dut iritsi daitekela, azkenean odi luze hori. Eta notak ateratzeko, nola? Baukagu gara bat, mugitu, aurrea eta atzera, azkenean tonoa mugitzen duzu, eta azkenean posizio batzuk ikasten ditugu nota errealak jotzeko ez bakarrik. Eta posizio bakoitzaren arabera, ez, pentsatzen dut nota desberdinak emango dituzuela. Eta tromboia jotzen duzunean, aurpegia serio jarri behar da derrigorrez? Niz dut horretan pentsatzen, baina azkenean badauka tromboia hola, ezin dut askorik egin, bestela irribarre egiten badut, agian ez zait nota bat ateratzen. Batzutan, nola aurpegiko espresioa begiek egiten bazu pixkatola, esaten da, bale. Baina horretarako, eta horrek ikuslek esan didate, nola sentitzen dudan musika barrutik, ze beti nago behintzat dantzatzen, edo jotzen dudanean pixkatola, eta jotzen ez dudanean askoz gehiago dantzatzen dut, eta hori ere esaten da jolen. Gustatzen zaio musika, gustatzen zaio egiten ari dena, eta ikuslari horrek harritzen dio, eta baita ere esaten jolin, ze gustora gauden. Eta orain, talde batean jotzen duzu,
Zein da talde hori? Bai, oraintxe bertan gaude proiektu oso interesgarri batekin, dela Planet Joni, eta gauza bat aipatzekoa da, bagarela denak neskak. Eta zenbat taldekide zarete? Orain gara 9 neska. 9 taldekide. Bai. Eta nola tan iritsi zinen talde horretara? Gauza da, genukan lagun bat hor garatzen, asteazkenero edo hilabeteko lehen asteazkena egiten zituela jam sesionak leku batean, ez bakarrik jazzekoak, baina igual gehiago funk edo pop edo. Eta esan nion, behin, bakizu martxoko lehen asteazkena 8 dela, martxoak 8, eta baina ni ez neukan ez daukat horrelako gaitasunik edo ez neukan horrelako gaitasunik gauza bat aurrera ateratzeko, eta azkenean saxojoleak, saxo altua jotzen duen neskak, azkenean izan zuen ideia hori eta aurrera eman zuen, eta esan, bai, neska guztiak eramango ditut estenatokira, eta izan behar zen gauza bateko gauza, eta azkenean jendea, ez dagoen, noiz joko duzu gehiago, eta ze guai, neskak, bla, bla, bla. Mantenduko dugu. Emakumezko musikariz osatutako taldea eta iasaren barruan hainbat eragin eta proposamen lantzen dituena. Zer du berezia talde horrek zuretzat? Niri taldea berezia dena ez da bakarrik musika sortzen dugula, baizik eta iruditzen zait nola komunitate bat, emakumeen komunitate bat, non guztiok leku berdinetik pasa garen, nola matxismoa edo lako estenatokian sortzen den mikromatxismo hori, azkenean da nola desahogatzeko zer. Eta hori da asko gustoko dudana. Ze alde dago bertzen horbaiten kanta moldatzearen eta zuen musika propioa sortzearen ondoan? Azkenean, zure musika sortzea da beti izan behar duzu inspirazioa noin batetik, orduan askotan izan ditiko nola kopia-pega, baina beti eman behar diozu zure puntua, zure puntutxo hori esateko ze berezia. Soinua gu adibidez, jotzen ditugu ezakit Airbnb edo Neo Soul gauzak, ezakit Txakakan edo Erika Baduren gauzak. Nola gugaren ditugun nolako haizezko musika tresnak, azkenan puntu horrek ere egiten dugu, beste soinu bat ematea, eta hori gutxinaka bada evoluzionatzen, eta hasten zara zure kantak sortzen, pixkat igual inspirazio hori izan da oinarri, baina gero beste igual puntutxo bat, azkenean nondik gatorren edo ere badauka zerikusia. Eta zuek emakumezkoak izanik denak taldean, erreferenteak ere emakumezkoak dituzue edo erreferenteak denetatik daukazue? Batez ere emakume artistak edo konposatzaileak, baina askotan ere azkenean. Eta gero, nola da zuen artean, hainbertze jenderen artean, musika eraikitzea? Ez dakit, niri azkenean hain komunitate bihurtu gara, komunitate dolako, azkenean erraza egiten zaigu. Entsaioak batzutan gogorrak dira, azkenean 9 izan da, kostatzen da, baina ezakit, oso profesionala garelako, eta denak izan ditugu jazeko ikasketak, baina oso ongi enpastatzen da dena azkenean. Eta ensaioetan denak egon behar duzu derrigor edo batzuetan? Beti gustatzen zaigu baietz, baina azken finean ez gara denak ratzekoak, batzuk bienatik datoz, eta baina haiek ere badituzte haien beste proiektu bat, orain bat Frankfurten bizi da, orduan zaila egiten zaigu, baina igual kontzertuaren aurreko egunean egiten duen entsaio bat, eta ez da hain gaizki ateratzen. Zuen kontzertu batera etortzen denak, eserita egon nahiko du edo gorputzak mugitzea eskatuko dio? Ez. Gu ez dugu inoiz uzten esertzera egotera. Beti
aurrean, gainera, hurbiltasun bat nahi dugu. Ze badago jende batzute, ez, zor dago teknika, mikrofona ez gu, nahi dugu elkarrekin, mugitzea, dantzatzea, eserita inoiz. Musika talde batean ez dago bakarrik musikalen, aipatu dugu harremanak, entseguak. Zer da talde batean zailena? Talde batean zailena, segun, da pixka bat igual hor lehen motorea piztea, ez? En plan, ze joko dugun, nola joko dugun, holako lehen urratsa, ez? Pixkat nola. Agian baukazu ideia bat, baina gero ideia hori nola garatu, edo nola sortu zeozer musikalagoa, hori da uste dut zailena. Eta adibidez berdina izango litzateke, 4 izan, 7 izan, 9 izan... Bai, nik uste dut baietz. Bueno, instrumentua gehiago baldin bakago, azkenean ezakit akorde bat, pianoak akorde osa jo ordez, haize instrumentu bakoitza jo dezake nota bat eta sortzen dira holako soinuak edo harmoniak, baina berdin azkenan ideia hori musikatu behar izatea zailena edozein dimentsiotan. Eta talde izateren divertigarriena zer da? Musika sortzea eta elkarrekin jotzea. Gratzetik Euskal Herrira begiratuta, ze desberdintasun ikusten dituzu musika egiteko eta bizitzeko moduan? Hemen, Gratzen esan duan bezala, ikasleak pixu handiak dauka, eta ikusten dut hemen, hemen nik ikusten dela da askoz bizi gehiago dagoela, musikalki, ez profesionalki, baina txarangak daude, herriko jaiak, zakit, hainbat gauza. Nik uste dut hemen nire proiektuak uste dut erakargarriak izango liratekela hemen, Euskal Herri mailan. Gratzen balitik ere, zeozer originalako, baina hemen nik uste dut egon daitekela aukerak. Borroka egin behar da, baina hori edonon, baina nik uste dut geroz eta biziago dagoela musika bizia hemen Euskal Herrian. Eta gustatuko litzaizuke Gratzeko taldearekin Euskal Herrian jotzea? Noski. Bada zure ametsetako bat, agian? Bai. Ametsa izango litzateke agian ez dakit. Hola San Ferminetan konpainia plazan jotzea, hurrengo astean dela Donostiko jazaldia, Donostin, hurrengoan Gasteizen, Getxon, Plentzian. Dituzu plaza batzuk begian hartuta orduan? Bai. Etorkizunera begira, zer gustatuko litzaizute egitea? Gehiago konposatu, talde berriekin jo, Euskal Herrian kontzertuak eman? Orain nola sortu ditudan proiektu batzuk, nahi nituzke orain Euskal Herrira eraman, jo, eta noski ere konposatu, kanta berriak, beti ere folklorekin loturik, azkenan da nire elikagaia ez dakit. Ni etortzen naizen bakoitzean beti nago fanfarrearekin, dantza taldearekin, orain banago ere joko dut orain alardean, txistuko alardea, eta gitarreskoleak atzen dit, eta hainbeste posibilitate daude ikaragarriak ez bakarriko zozer estruktura, en plan txistuak bakarrik txistuekin, ez, nik uste dut dela hori, arriskatzea ere, pixkat burua, eta hori da nahi dudana. Posibilitate gehiago izatea beste instrumentuekin, nahiko nuke orain proiektuetan txistua edo inkluso txalaparta bat sartu edo... Nahastetik datorrela anistasuna, ez da? Hori da. Eta bukatzeko, Garazi, tronboia hartu eta jazaren mundura hurbildu nahi duen gazte bati edo haur bati, zer errango zenioke? Ni esango nioke beldurrik gabe egitea, batez ere. Igual ume txiki bati esan behar dizkiozu olako zeozer estruktura edo baina gero hori esango nioke naizta asko ez jakin jotzen, esatea jolastu, mugitu eta deskubritu zure burua ere, en plan zenbat posibilitate daukan instrumentuko horre egitea. Azken hori ere eramaten zaitu mugitzera, ez egoteain tenso jotzen gero, ezakit.
Eta orain bai bukatzeko, zergatik merezi du jazzari aukera bat emateak? Ba, zozer askatasuna ematen duelako, eta azkenean ez da nik ez dut ikusi hainbesteko lehiakortasunik, adibidez. Eta azkenean sormena oso garrantzitsua da denontzat, eta bueno, batzuei gustatuko zaie eta beste batzuei, baina zuri benetan gustatzen bazaizu eta benetan zuhandik baldin badator, azkenean hori da, zure, ez dakit, nola esaten granito de arena, ez? Bueno, mezu politonekin bukatuko dugu elkarrizketa, mila esker Garazi gurekin egoteagatik, eta ea laizter Euskal Herrian jotzen ikusten zaitugun. Bai, mi esker zuri ere. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, hodeiak eta ostarteak egongo dira Kantauri isurialdean, eta gero eguzkitxoa izango da hegoaldean. Hodei gehiago pilatuko dira kostaldetik gertu, eta eguna apur bat goibelagoa izango da kostaldeko zenbait tokitan. Arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeiak hegoaldera ere iritsiko dira. Bero hodeiak sortu direlako eta arratsalde gauean hodei dezente izango dugu lurralde osoan. Bihar ostiralean giro freskoarekin eta zaparrada batzuekin jarraituko dugu. Euria batik bat egunaren lehenengo partean egingo du, eta trumoi ekaitzak ere izan daitezke. Arratsaldean atertzera egingo du eta hodeitza ere saretu egingo da. Temperatura maksimoek jaisten jarraituko dute eta lurralde osoan 22-24 graduren bueltakoak izango dira. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Beno onaino iritsi da gaurko saioa. Espero dugu gustatu izatea eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.